azpian mundua dago, izarapean zerua. Alto! Eguraldi paregabea Gipuzkoako kapitalean. Txosna pijo honetan ez dago ardoa moskato. Egunotan ari naiz botatzen spoiler gehiegi eta jainkoak ez dit barkatzen. Lezo urreiztieta berpiztu eginda eta nigan haragitu. Ez dakit badakizuen, baina Franco bahitu eta katibu izan nahi nuen hor animalien artean kakaztuta eta zuetako baten batek zurriolako butaka saboteatzen baldin badu, gauza bera egingo diot Frankori egin nahi niona, hoxe. Amarrarle con una cadena, con un collar de perro a un pesebre con ganado allí en pelota, en la mierda, y hacerle cantar en manotocón, sin maltratarle mucho, pero tenerle como un animal. Bestalde, ez dakit jakingo duzuen, baina ni gudari bezala, Euskal Herri independientea amesten nuen. Kontua da, Espainia eta Frantzia nola dabiltzan ikusita eta haiekin gauzak zaila direla ikusita, Guadalupe uartea amesten nuela Euskal Herri aske eraikitzeko. Mexikoko Guadalupe uartea, han Karibean ederki moldatuko ginateke, eta lehenengo gauza egingo genukeena Euskal Herri aske hartan, zinema erotikoko jaialdi bat antolatze izango litzateke. Egunotan, Izaro filma ere ikusi dut, eta bertan Seixele uarteak agertzen dira, eta uarte horietan, Goodbye Emmanuel filma ari dira grabatzen. Emmanuel berria izango bagenu, Euskal Emmanuelen sorta berri bat ederra izango litzateke, baina nor jarriko genuke aktore Emmanuelen rola betetzeko, Euskal Emmanuel? Banik badakit nor, Anabela! Anabela Raiza izango litzateke egokiena gure Euskal Emmanuelen sorta egiteko. Beraz, irudikazu ezazue Guadalupen Euskadi Tropikalean, han badugu erotismoa Anabela Raizaren filmak, eta bai Anabelari, bai gainontzeko kamarada guztiei, Guadalupe uartera joango diren guztiei, amets bat eskaini nahi diet. Amets, zatoz jada nigana, nago, gogo, gordeta, ta, tarta helada, da, dana, dana, nada, nada, dana, nabaria da, aria, desbaria, maria, iaba, babalore, lore, ore, oreina, oreina almando zen oreina, oreina, ina, imagina, jina, piña, kolada, kolada, olada, bizitza, itza, lapurtu ziguten ten, tente jente, enteratu gaitezen zen, zer izan zen, gure ametxen itxaropenaz. Penaz, galdu ditugu, baina berreskura ditzakegu, dena baita posible, pausible, dena baita zuen ametsaren fruitua. Gora Euskadi azkatuta!